Nik Arronen naiz eta Errealeko portera izango naiz. Nik Aitana naiz eta Errealeko jokalari bat izango naiz. Kaixo, ni Uñon naiz eta Errealeko jokalari bat izango naiz. Kaixo, ni Jon naiz eta Errealeko jokalari bat izango naiz. Anoetan Erreala jolasten du. Eta Rayo Vallecanoren aurka jolatu zuen. Bi gelditu ziren. Anoeta horretaz egiten du. Anoetara etorri! Sarrerak erosteko eta partida